Biharto Losan herritar batek egingo du debuta profesionaletan, Martxel Iztueta atzelari gazteak Baikorren eskutik emango du jauzia. Pilota profesionalaren mundura ateioka dator Martxel Iztueta. Metro eta 80 cm atzelaria da Tolosarra. Bi esku nahiko txukunak eta pelota asko galtzeztuna, ez? Saiatzen naiz batzutan luzatzen pelota, baina bueno, gehien bat hoxe. 18 urte baino ez, zer ikasi badu. Pelota hauekin bai gehiago kostatzeala jartzea eta hola, eta teknikoki igual pixkat hobetu gara auketor, eta gero fizikon indar aldetik igual zulo txikia dauket. Aimar Olaizolaren agindupean ari da entrenatzen, Baikoko zuzendari teknikoarekin duen harremana. Horrek harritu zuten pixka nahiko gertukoa beti gainen, beti hobetzeko eta beti gainen hon izan dagukin, eta hoxe, oso gertukoa esan nuke. Bi urterako sinatu du eta enpresak lasai hartzeko esan dio, baina azken igual presio handina norrea bere buru jartze jo, ez? Kanpoti baino gehiago, eta bai, oain errex esatea, baino gero ikusi beharkoa. Urratxez urratx joan nahi du Martxelek, baina helburu batzuk baditu. Lehenengo mailako atzelaria izatea eta nuiz edo al finalen bajo katzea, hola, nahi, baina bueno, hoi nik uste epe luzeko zea diela, eta oain ez dut hortan pentsatzen. Atzelari onenei begira dago Iztu eta Maria Eskurrena beti ze ondo sartzen pelotan gana. Zabaletan bi eskuk igual da bizitasun hori mugimendu egiteko eta talbixunak hankak igual, ez? Hankak eta palanka. Ibilbide berri honetan hasteko ez diote nola nahiko partida jarri. Ilusio handikin, lasokin jokatzeko, kontun hartu baitare kontrariok handi diela, jaka buruzuruko txabelduna izan dakoa eta aranguren primerako atzelari bat, hasi que gorra izango, baina bueno, ilusio handikin.